Somalia Afrikako adarrean kokatutako estatua da. Europa eta Asia arteko itsas merkataritzaren pasabide nagusi den Aden golkoaren egian. Azkenaldian, mendebaldeko itsasontziak baitzen dituzten piratak direla eta dugu entzuna. Arrainontzi handiak nola jazartu, nola mehatxatu eta nola baitzen dituzten entzun izan dugu. Ez horren beste entzun ordea, pirata deitzen ditugun horiek, egoera horretara bultzatu dituzten arrazoiak. Historioa osorik kontatzea komeni da. 1960an independentzia eskuratu zuenetik, Somaliak desegonkortasun politiko handia bizi izan du. Mohamed Siad Barre generalaren diktadura luzearen ondoren, klan ezberdinen arteko talka armatu etengabeak pairatu ditu herrialde afrikarrak, 1981tik geroztik. Egoera kaotikoa aprobetxatuz, Asiako, Estatu Batuetako eta Europar Batasuneko 800 bat ontzi Somalia inguruko uretan arrantzatzen hasten dira, inolako lizentzia edo baimenik gabe. Munduko beste leku askotan debekatutako teknikak erabiliz, 500.000 tona atun arrantzatzen dituzte urtero Somaliako uretan. Arrainontzi kanpotarrek 450 milioi euroko irabaziak dituzte Somalian. Herrialde afrikarrak aldiz, pobretzen jarraitzen du. Era ilegalean arrantzara doazenez gain, badira bestelako ontziak ere Somaliako kostetan. Itsasora upelak jaurti eta alde egiten dute. ...2004 urtean, tsunami erraldoi batek Asiako hego-mendebaldea jotzen duenean, olatuek ontziek jaurtitako upelak apurtu eta Somaliako itsasertzera bultzatzen dituzte. Hondakinak hondartzetan barreiatzen dira. Nik Nutal, Nazio Batuen erakundeko ingurumenerako programako zuzendariak salatzen duenez, zaborraren artean hondakin nuklearrak dira nagusi. Badira ere kadmioa eta merkurioa bezalako metal pisutsuak, eta baita hondakin kimiko zein industrialak ere. Gaixotasunak ugaldu egin ziren. Egoera honen aurrean, kostaldeko arrantzale somaliarrek talde armatu txikiak eratu eta itsasontzi kanpotarrak uxatzen saiatzen dira. Hemen kokatzen da egun pirata gisa ezagutzen ditugun hoien jatorria. Inkesta baten arabera, Somaliako populazioaren 70% babesten ditu talde hauek, ur nazionalen defentsarako ekimen gisa. Denborarekin eta herrialdeko egoera militarizatua dela eta, talde hauek indartu eta atzerriko ontziak baitzen hasten dira. Ordura arteko jardun espazioak galtzearen beldurrez, Somalian arrantzatzen duen ontziteria laguntza eske zuzentzen da euren gobernuetara. Espainiar eta Frantziar estatuek, Nazio Batuen erakundearen oniritziz eta beste hainbat estaturen laguntzaz, erantzun militarra abiatzen dute, Atalanta operazioa. Baina, egun Indiako ozeanoan ematen den egoera militarizatuak badu bere oinarria. Atzerriko ontziak Somaliako itsasora abiatzen badira, jatorrizko uretan arrantzatzeko ezer gutxi dagoelako da. Mendebaldeko arrantza teknika basatiek itsas ekosistemak urratu dituzte. Itsasoko bizitza desagertzen ari da. Ozeanoen mundu konferentziaren arabera, nazioarteko arrain bankuen 75% desagertu da. Hainbat ikerketa zientifikoen arabera, 2058 urtean munduko arrantza baliabide guztiak desagertuko dira. Ez da piraten erantzunkizuna izango.